gezurritea. Tokatu alzaizu alarma egoeraren zaintza lanak egitea? Hasieran bai, nire ama nagusia da eta minbizia dauka eta zegoen tratamendu bat jarraitzen ospitalean eta bai. Baina gero claro, koronavirusa etorri zitzaizkidan eta orduan nire neba hasi zen zaintza kontuekin eta nik etxean egon behar nintzen. Askotan atera zara etxeko balkoira? Bai, egunero. Eta azken eguneraino, bai, txaloka. Ezagutzen alduzu balkorik gabeko etxe batean bizi den inor? Neuk. Nik ez daukat balkoirik. Leiora ateratzen nintzen, jaro. Ben Bilbon gehienak ez daukate balkoirik, eh? Itzialdian, nork egiten zituen erosketak zuretzean? Ba, hasieran nik eta gero nire semeak. Amaitu ziren egiten. Autonomorik baduzu inguruan, nola bizi izan dut itzialdia? Bai, badaukat, bai, familia hurbilean eta bak eskandiarekin, bai. Lurraldetasuna. Arabakoa, Bizkaikoa eta Gipuzkoakoa ez den Euskal Herriko leku gutxun bat. Zugarramurdiko inguruan, bai. Nola ez deitzen da herri hori Azularreko herria? Ez, Sararen alboan dago, baina deitzen da beste modu batean, eske zegoen hor hotel rural bat, ara joaten ginen, nire senarra eta biok bai. Noiz zeharkatu duzu Kantabriako mugazken aldiz, lanekoa ez den bidaia batean? Inoiz, vamos, ez dakit urte asko. Eta Nafarroakoa? Joan ginen umeekin, Pirineo aldera, hau da, Javier Gaztelura bizitzera. Noiz? Laburte. Eta Ipar Euskal Herrikoa? Nik uste dut pasadan udan, nire senarrarekin. Biarritz aldera eta Baion aldera bai. EITB. ETB bateko zer saio dituzu gustukoen? Ez daukat astirik asko, ikusten ditut informatiboak. Gaur egun eta teleberria eta listo. ETB bateko albistegia? Ala ETB bikoa. A ber, eguerdian banago etxean eguerdikoa eta gero gauean topo egiten bagara nire senarra eta biok batera ikusten ditugu albisteak bai. Egiten handuko hasten gara La Sextarekin eta maitzen dugu Teleberriarekin. ETB baten eta Euskadi Irratian azpidatzi edo itzuli gabe jarri beharko lituzkete erdarazko adierazpenak. Ba, nik uste dut nik Katalunia oso ondo ezagutzen dut eta denboraldi luzeak ematen ditutan. Eta nik uste dut handaukaten normaltasuna erabiliko behar genukela hemen hizkuntz biekin. Hau da, nik uste dut jende gehien Euskadin, batez be gazteak, ez? Ulertzen dute behintzat, ez? Igual ez dira gai hitz egiteko, baina ulertzen dute. Eta nik uste dut normaltasun osoz, bai gaztelaniaz, bai euskeraz, ipini beharko genukela adierazpena, eta jende askatasun osoz, elkarrizketa bat egitea, igual galderak euskeraz eta erantzunak gaztelaniaz eta aldrebez. Euskaldunek euskaraz egin beharko lukete ETB bin eta Radio Euskadin? Edo igual bakarrikate bat beharko dugu, ez? Azkenean ETB sortu zen euskera babesteko eta euskera garatzeko eta defendatzeko. Orduan igual kate batekin nahikoa da, ez? Eta gainera euskeraz, ez? Hori izan beharko litzateke gure helburua, ez? Euskara. Euskaraldian parte hartuko duzu? Ba bai, azkenengoan parte hartu, no? Ba, egon nintzen Belarri Prest. Aurreko euskaraldiak balio izan altzizun hizkuntza ohituren bat aldatzeko? Zein? Ba, ez hainbeste, baina bai aurkitzeko hiztunak nire auzoan, bai. Kirola. Espainiako kopako finala, nork irabaziko du? Hombre, galdera apur bat zaia, eh? Nahi? Irabaztea? Aletrike. Hombre, a ber, Bilbokoa naiz. Eta ni gogoratzen naiz oraindik Gabarratera genuenean. Baina gaztea nintzen, eh? Aukeran, Espainiako ereserkiaren ordez, zer jarriko zenuke zuk entzun gai? Ba, nik uste dute, nik beti defendatzen dute respetoa, baina baita ere askatasuna adierazpena, orduan, bakoitzak jakingo du zer egingo duen.
kultura. Irakurritako azken liburua. Ba, irakurri nuen hori da betiko galdera. Ez naiz gogoratzen orain. Euskarazko azkena? Ba, ez, euskaraz ez dut irakurri orain dela asko. Entzundako azken diskoa? Ba, fado, entzun nuen. Bai. Euskarazko azkena? Ba, ez da ere. Ikusitako azken antzeslana? Ba, joan nintzen Arriaga antzokira bai ikustera obra bat bai. Orain, baina konfinamenduaren baino lehen, nik uste izan zela urtarrilean. Bai. Euskaraz gazteleraz? Ba, zen euskadiri buruz, gaztelania zen obra, baina euskarazko parteak zeuzkan.